Une batetik bestea, Hilario Lazkanotegi arrantzale jubilatua emango dio Iker de la Linderi Hondarribiko arrantzalen kofradiako ikurrina. Gaur, bi helburu genituen, gure ontziak 4 estropadatan parte hartu eta Hondarribia va a recibir 2 banderas, la bandera de la Cofradía de Arrantzales de Hondarribia en su 20ª edición y la bandera por ser los triunfadores de la Liga ARC2. Hilario Lazkanotegi, arrantzale jubilatua, Shalom Diva. Venga, Shalom Diva, Zorionak, olako egunak, denak berezitute. Irabazi eta igo etxea. Bi alditan posteko. Venga, Shalom Diva, Zorionak. Eta gogoratzen dizuegu ontzi bat oso gaztea dela. 21 urte media ematen du ontzi honen. Un bote con una media de edad jovencísima, 21 años. El relevo generacional lo tenemos asegurado.
bukaerako lau ikurriña. Kapela, Ikerrentzat, irabazten du, eta ARC-ko bandera. Josenik ematen digune batetik bestea, bueno. Hau pamutila. Argazkiak ateatzen, argazkilagintzak. Haientzat, noenik 15 bezitzen dira, baina